Donostiak elite baten jabetza izateari utzi diolako. Eta Donostia hasi da izaten herritar guztiena, donostiar guztiena, auzoetan bizi diren donostiar guztiena. Eta PNVek zeiri mota nahi du PSE eta PPren eskutik kendu nahi baldin badio alkatetza abertzale bati. PSE eta PSErekin akordioa egiten baldin badu, Donostia ez da erabakitzeko eskubidearen hiriburua izango, ez da euskararena ere, eta euskal kulturarekin ere akabo. Duela lau urte, Donostia eraldatzera etorri zen olatua indar berritu behar dugu igande honetan. Urrengo igandean, irabaztera goaz. Donostian, irabaztera goaz. Irabazi, bai, ala bai. Ez daukagu, zalantzarik. Kalea zapaltzen dugu, hor otengea, kalean, egunero, eta argi daukagu lehen indarra izango garela hiri honetan. Baina Donostia eraldatzen jarraitzeko, beharrezkoa da EH Bilduren boto paper bat bera ere etxean ez gelditzea. Igandean, EH Bilduren boto paperekin bete behar ditugu hautez ontzi guztiak.